Dios. Ez da eta nondako basueko ikiko itxun, iguel, zahaldu, ez? Basuek izpajazak, gabon eta moguen. Bueno, abuztuko itzela izen zan, eta behitxu gorkue. Gorkue ja da exageraue. Izen be, martitzen nien be, kadizen be, ineugien, bere lagune be, agurre inutzien. Eta oimnaka bat elkartu zitu zen. Eta pentsau, han, eta bere zatitxo bat be hangeatu zen, ze han aizezatu eugien itxasoruntz, bere errautzen zatitxo bat. Eta bueno, xier, zeinek ezan guztan horren beste maitxasun jasoko eguela. Izeme, lehen impresinuen behintzet, Severoko kantal honetako vigilantiek, etzauen alako emuten tipo oso lagunkoia edo zanik, ez da? Gero benetan, behak intratuen azten zinenien, konfirmago itxesugan, etzala. Osea, beha zan, buru gogorra, kaskarra beha za, eta gure dana. Baina, gero, alien berien, osea, beti irakurtzen eguen bestiongan, bai, geurengan, interesa eta ardurie. Beti eguen lagunketako prest, eta iguel bera be, lagundu izeteko prestu egon izan baintz, ez da?